Estatu Batuetako azken frontoia sarratu zanean, hasi ginen danak pentsetan, igual momentu da, neguen zer egiteko. Hau bukatzea dijoa eta zerbait egin beharko dugu. ETB-en aukera zan asteleneak eitie eta pentsetan gandun, ostras, astelenetan eitie, igual izango da pausu bat atzera moteita dana. Zenba jente etorga ikusten. Zazpurtetan egindako lana jendea frontoira eramateko eta afizia sortzeko Euskal Telebistako programa batengatik pikutara bota daiteke. Frontoia utxik erakutzi, 9 astez, ez? Hau erotuta dago. Astelenetan, zesta? Eta hori aukiri ezin pasetan itxi, baina pentsetan genduen izango dela publiko bako funtzioa kasi. Eta herbent sartien frontoira da, azta lauren bat pertsona do egon bazien. Eta hor, esan genuen, wow. Hori izan zen lehenengo txokea. Gentie kanpune koli eitzen. Astero 1.100, 1.300, 1.400 pertsona. Frontoia beteta agotea, nik hori behintzat ez nuen espero. Eta gora, eta gora, eta gora. Antolatzaileak erotuta. Hau ikusin bidea, bestela negaldu ingot eta junen biot. Hori, ez zuen aurre ikusi inork. Estatu Batuetako azken frontoia sarratu zanean, hasi ginen danak pentsetan, bakotxa berane arloan, eta hasiko zen pentsetan bere aldetik, gure aldetik bai. Momentu baten alkarregaz batu ginen, eta pentsatu genduen, igual momentu da, neguen zer egiteko. Ostras, hau bukatzea dijoa eta zerbait egin beharko dugu. Lehenengo batzarretan, ETB-en aukera zan asteleneak eitie eta pentsetan gandun, ostras, astelenetan eitie, igual izango da pausu bat atzera moteita dana. Nabaritzen da begiradan, hau erotuta dago. Zer dabil hau esaten? Astelenetan? Zesta? Da, zigako pentsamendu da, astelen baten, Gerniken zesta puntie, zenba jente etorga ikusten. Pentsa honean, kendi diozkungo dela. Udan azkenen gurtietan esperientzia oso hona auki dugu, bete dugu frontoie,
giro oso nagon da, baina 5 eguneko esperientzize baina ez da izeten. 7 urtetan egindako lana jendea frontoira eramateko eta afizia sortzeko Euskal Telebistako programa batengatik pikutara bota daiteke? Frontoia utxik erakutzi, 9 astez, ez? Eta astelenetan egotearen beste zalantza handia zen, astelenetan dago Konkiz, eta astelen askotan dago Atletik. Eta dira bi aurkari garaitezin, zapaldu egingo zaituzte, ez? Utxean utziko zaituzte. Asko jarri zuten, ezbaian, zalantzan eta baita ere kritikatu. Justo ETV gaztelenetan deko bere programarik handizena, Konkiz dela. Dago zaten, ezin gu jolastu beste ordu baten, edo beste egun baten, beste egun baten. Ez zuten sinisten ez astelenetan pelotariek ere nola erreakzionatuko zuten astelenetan jokatzeko, eta gero jendea joango zenik. Hori tarteko erabaki bat hartu genuen. Adostu zen, lehenengo partidua eta azkenengoa asteburutan izatea. Lehengunien entzaia maitxu lehenak. Ondo gontzala. Behintzet, hasikerie eta bukaerie hortik kanpora izen bide. No. Estas. Asteburu baten izango zan hasikerie eta bai finala be bai. Eurek esan bada estas, no? Guko estas. Hori, gustu batzuz? Bai. Orduan bi horiek jendearekin ziurtatuta zeuden. Orain arte, zestalaririk onenak hemendik urruti egoten ziren urte garai honetan, baina orain Ameriketako iturria itxi denean, eta hause da neguko txapelketa. Nik uste ez da puntarentzat egun historikoa dela, hainbat urteren ostean, neguan hemen txapelketa bat izango dutelako, baina niretzat kazetari moduan egun historikoa da, egun hau lehenengo pertsonan bizitzeko aukera izatea. Gure helburua da espektakulo ematea, inbitatzea jende guztia ezagutzen duenak kirola jarraitzea etortzen, baina ez duenak ezagutzen ere, txantze txiki hori ematea eta hone aurkezteraz. Lehenengo partidue, entrada sarreran azaldu die. Da, bueno, obvio jolasten denak irabaziko dugu. Nik uste dut partiduan izango dira oso gogorrak eta azkenin eguneko pareja honak horrek irabaziko. Erkiagarentzat. Hasi da partida, hasi da. Neguko txapelketa, izarrik handienekin. Gatorrien? Amaitu Barrura eta pasa. Erra izan da. Aze tentsioa, Ormabikoa ikusgarria. Erkiaga Guarandikaren aukera. Eta txapana joan zaio errematea. Pare-parean dira bibikoteak. 3. joko bat izango dugu. Tantora. Begira, zenbat jende eta bereziki zenbat gazte dagoen gaur. Erkiagaren azken sakea izango da pasarik ezean. Zabala. Aire! Ez! Ezan! Gautzi behar aldo Erkiaga. Eta tanto. Ia boterik ez du egin pilota horrek. 5 eta 3. Korriek irabazi dute. 3. joko erabakigarria.
izango irazi, baina nik uste ez da puntiek irazin duela. Da, ziera, ona emuntzagu txapelketxerik. Pozik egon dan amendiaz, ez estik irabazi dugu. Nahitzen biletorri gara eta bize toko dugu. ETB-rentzat, Zesta Punta izan da kirol komplikatu bat. Egon dira barne gatazkandiak, pelotarien gora berak, eta horrek lagundu nahi duenari egiten dio, begira, zuek zeuen artean borrokan zaudete eta horrela ez dago laguntzerek eta erraztasuna jarri behar zaizkio laguntzeko. Euskal Telebistako orain egin du apostu bat, 30 urteetan egin ez dela. Guk ez dugu Zesta Punta salbatuko, baina bai gorputzetarima jarriko dugu, beste ikusgarritasun bat eman eta jendea erakartzeko. Eta apostu oso arriskutsua egin du, galtzeko asko zuena, irabazteko gutxi, eta egin du apostu hori egin behar zelako, momentu historikoa zelako, eta bere papera hori izan delako, ez? Zalantzak zeuden, ez? Hasieran esan zen, ateak itxita egingo zela. Eta hor, zarata asko zen, zergatik ateak itxita, jendea joango da, ez da joango, antolatzailea zein joango da, ez? Aztelen batean. Ikuspegia zen, ateak iriki ezkeo, 30, 40, 50 bat persona joanen zirela frontoira. Eta gero astelenak izango ziren esperimentu bat. Inbida, telebistak beran gueko ordekolako, eta hori aukire zine pasetan itxi. Baina, pentsetan genduen izango dela publiko bako funtzioa kasi. Zor egunin bertan, justo nik jatzean WhatsAppeko grupoan, da ia alban etorri parti ikusten. Zeinok ez ban jakin, ia parti izangoan atiez arratute. Gentiek ez ban jakin, etorri alzala ze medizioatan edo ez dakit egunkariren baten edo aldizkariren baten ez dakit nun, zabaldu zen, atiek itxitxa gongo zela, da guri beholan ez askoen. WhatsApp bidez 2 orduko tarte baten, hasi izan zabaltzen zen alkoan ikusi partide, eta hori lehenengo astelenak ordenaz, etorri ginen, pentsetan 20 pertsona gongo zela. Kartel bat egin gabe, ordu bat inon publikatu gabe, 400 pertsona gertu ziren frontoira, batak besteari kontatuta. Sartu nien frontoira, da azta 400 pertsona egon bazien. Eta hor, esan genuen, wow. Hori izan zen lehenengo txokea. Txoke! Zesta Puntak gauza bat dauka, eta hori ez da aldatu 100 urtean edo 120 urtean. Edonora eraman da, jende harritu egiten da. Aire! Aire! Lortzen bozu genti frontora behin juti, engantxo egingo da, berak kirolak erakarri itxen dago. Solo! Kirol harrigarri bat da, berez, erabiltzen den ekipazioa bera, zesta bat, egurrezko otar edo otzara bat, eskuz egindakoa, pilota horrekin jaurtzen, guk ezagutzen dugu eta normal hartzen dugu. Baina inoiz ikusi ez duenak, esaten du, zer da, ez? Eta orduan, Zesta Puntak harritu du mundua ere ikusgarritasunagatik, exotikotasunagatik, eta hori berdin da Bruselan izan, El Cairon izan, Tianjinen izan, Shanghai izan, Apolcon izan. Cuando dicen el deporte más rápido del mundo, pues no les falta razón. ¿Por qué ha triunfado en el mundo entero? Por la vistosidad, por lo que es el juego elegante. Parece ballet. Vamos sin tardar, que los pelotaris en la cancha están. Ya van a empezar con el cara y cruz. Por veces el saque del rojo, el azul. Ni debutó ni nada, Miami, século profesional jugatuarik. Me hace falta un zaguero, Fernando. Pues aquí no hay nadie. Hay un chaval joven que tiene 16 años, pero todavía está más verde que la lechuga. Juega en Miami. Ibili Ameriketan
Pentsau, 16 urte mazazpi kumplidu barik elkarren itxuzen $1,950. Horre zien, $1.000 besta. Aurratute, lau hilabete terdi zen. Pentsau, urte bixen erosina bani pixue. Hiru alaba daukaz. Eta eskondu ziren 3 pelotarekin. Si no quieres taza y media. Oslo badaukaz, danak etxen da pelotan. Gure etxin ez da bestik. Zestue. Toti gusten, usaos. Hola, queridos míos. How are you? What's up? Vaya nietos que tengo. De película. ¿Besue ser, Iñaki? ¿Besue, hondo? Bai. Julen, ¿qué? ¿No vas adelgazado, no? No. Eso me gusta. Corre 2 o 3 kilitos más tienes que coger. Que ya has perdido hasta el culo, no me jodas. Las niñas te van a decir, si no tienes ni culo, por favor. Este culo está bien cotizado, Sí, ya sé. A ver, ¿qué quiniela jugáis hoy? Julenek posgarna, seigarna, zazpierna eta sortzearna. Hiru bakarrik? Bisu kalkarra jugatzu zue? Bai. Zeinen kontra? Goixerri da Kubala. No. Zazpiri terdistan azten da Mai City. Julen on the backhand from the 11 line to the inside. Rebote comes out. Da Iñaki eta Julenek jokatuko dabe, bederatixetan nolakon bat. Tanto goten da begire. Ametzaten inkineli, jutena mogoia eta daukaz mensaje danak, audixo danak. Yo les quiero mucho, a estos se les quiere demasiado. Esaten, zeiotan txarto, zeiotan ondo, zelan enbiotan, urrengorako zeiotan, zustotan enbien, danak goitxunera. Nire bizi modu izen da, zoragarri benetan, Zako pelotitan izena, dana. Yo lo único que soy es pelotari. Todo lo demás no sé ni lo que soy. No es que me considero, es que en mi cabeza no hay otra cosa. Markine horrengo da gero be. Aldozun bitxartien ibili munduen. Pelotaris, Maggie y Carmen. Y estamos entrenando en el frontón La Tota, en León, Guanajuato, México. Salut, c'est Nolwenn. On joue au Real de Vinazorno à Bordeaux en France. Me llamo Javier, soy pelotari y juego en Madrid. I'm pelotari. I play high in Macau, China. Hola, soy Gisela, soy pelotari y juego a Alaya, Barcelona, Cataluña. Yo soy Carlos Plasencia, soy pelotari. I play Ayolay here in Manila, Philippines. Yo soy pelotari y juego Ayolay en La Habana, Cuba. Jaialai hitzoiek munduan gehien zabaldutako euskal hitzak izanen dira ziurrenik. Konetikateko jarraitzaileek frontoiak bota zituzten arren, euren diruarekin eraiki dute frontoi bat laburragoa zestapuntan praktikatzeko. Ikusi daiteke afizionatuen zestapunta streaming bidez ia egunero. Zestapuntak lorratza eta handia utzi du. Gutxi gora bera duela 10 bat urte edo hasiko nintzen, edo 20 bat urte, baina era lasai batean, esen horri garrantzitsu bat, injustua iruditzen zitzaidan, kirolari batzuk Euskal Herrikoak maila oso altuan jokatzen egon profesional moduan, hemendik milaka kilometrotara, eta horren berri Euskal Herrian inork ez jakitea, ez da euren herrietan ere ez, anonimak dira. Estatu batuetan ditugu jarraitzaileak, Mexikon ditugu jarraitzaile garrantzitsu asko, Bartzelona inguruan ere bai, Filipinetan eta oraindik geratzen dira, da oso kirol dibertsifikatua eta guztiek bilatzen dute kanal bat zestapunta profesionala jarraitzeko. Kirol batzuk oso asentatuta daude kirol albistegietan, zestapunta ez. Askotan entzun dut, jentea zestapunta deskubritzen ari da. Bueno, zestapunta deskubrituta dago. Duela 80 urte, Time aldizkariko azaleko kirola izaten zen, ez? Debaluatuta egon da, baita komunikatiboki ere. Eta orain lortu behar du, ez dagokiona baina gorago egotea, baina bai dagokion lekuan egotea.
Lehenengo gunean ikusi nuenean 300 pertsona etorri zirela, nahiko postu nintzen. Hortik aurrera, bigarren 800 pertsona, hirugarrenean 200 pertsona kanpoan geratu. Niri gaizen inpaktestena da, Gernike baten, astelen baten, egon ginela frontoien, da eguneko porcentaje handi bat esan Gernikarra. Astin, jente gisa, da jentia kanpun koli eitzen. Astero 1.200, 1.300 pertsona. Antolatzaileak erotuta, jende eske batean dagoelako, sarrerak behar dituzela, eta sarrerak behar dituzela. Eta sarrerik ez dago. Eta gora. Zesta partidaz gaindi, horrego nahi du. Horren lekuko izan nahi du. Frontoia beteta agotea, nik hori behintzat ez nuen espero. Jentik ikusi dago, ostras, eske junin bihotz, FOMO esaten dagoena inglesez moduan, fear of missing out. Hoxe pasarako jentia, hau ikusin bida, bestela negaldu ingot eta junen bihot. Eta gaur, asteleen buruzuria, baina hemen armailetan jende asko. Gaur ere, giro bikaina. Agian lehenengo eguneko 200 pertsona horiek balio handiago daukate, ondorengo asteetan joan diren 1.200 baino. Ze haiek, atea haustea, atea botatzea juntzian, ze zesta ikusi nahi zuten. Eta esate duzu, ostra. Hori, ez zuen aurreikusi inork. Hace más de 2 años que le digo a todo el mundo de venir en Guernica por el ambiente, por la sensación, para ver lo que es el Porro Jaialai. Y hoy, como era el partido de todo o nada, han decidido de hacer un bus. Pour la section et pipi! Potik autobus bat etortzea iruditzen zait ikaragarria. Futbolaren gatik egingo genituen zorakeria horien parekoa izan litekeela uste dut. Es la primera vez en mi vida que un autobús viene a vernos hasta tan lejos. No, fue una cosa extraordinaria. Sabíamos que era un partido importante, pero que la presión era del lado de Unai y Xavi. Dukiot betiko presioa de txin jolaste dut, irabazi gut. Barandika eta Lekerika eta Olaran eta Etxeto finalerdietan edo finalean egoteko hautagaiak zirela hasieratik eta beraz baten bat kanpoan geldituko da. Eta hasi da partida, 10 eta 4 denean jakia luze ateratak. Un partido muy duro, intenso. Pausatua, Gerni eta Arro, Txokora. Kapapera joan zaio. Lehenengo zetak bastante ondo ibil gara, bastante menpiro ikus, baina bigarren zetetan ez da martxa bat bajatzen nun, bi martxa, da horre partidek nik uste horrez kapila asko zela. Después del primer set estábamos un poco enojados porque acabamos muy cerca y jugando un poco mal. Pues hemos decidido después del segundo, vamos a dar todo y castigar al fondo y si teníamos que jugar 2 horas, vamos a jugar 2 horas. Bigarren zeta hasik izen zen. Etxeto. Da dudan, hon nintzen sartu edo itxi pelotie, da decidu nahen, sartu dalako baten, sartzen jo nintzen, zestan faina ben, guztotan nahi zen zela, zetan harin pas esan. Zestan faina ben, atzeko orman joan, eta segian pelotia begiratorri azten. Zorionez, ez tozten jo direkto mentxe begizen, nik ustoteko raspe diztela, ze direkto joko azten azurre edo apurtuko esan.
pura dena borroz ikusten daben, hau begizean ditxuten juniazten da, orden begize txiki-txiki gatu zen, da nahan ikusten ondo. Eta partidutik urte nintzen, da orden influidu zozer bai, norainoko influidu ez dit. Ni personalmente, ni ikusitena, gure partidutan da, bigarren zetan guk erregalen gula. Da, nik uste olako maila baten ezin zula olakorik egin. Ezin da markatu. Ari txerkiaga olaran baten kontra jolastu mazun, daspasun boten maile, kalera zoz. Barruen momentu sentiduten askampo baino, baina, bueno, gure gaur egun autoketeako. Nik disfrutekote publiko moduen, animeko laureri, ganen mejor. Ahora soy muy feliz por la victoria, pero sobre todo muy feliz para la gente del club que han venido, que han descubriendo una cosa que no conocemos en Francia. Y espero sobre todo a los jóvenes que le dan ganas de jugar, de seguir, y porque saben que hay algo más que demostrarles que el deporte es internacional, que hay ambientes extraordinarios como aquí. Y pues si a ellos les gustan van a seguir, y si siguen con ganas, sí, quizás vamos a tener muchos depo en los años futuros aquí, espero, sobre todo. Ni pentsatu dut izan dela partidu bat, betiko gogoratuko dugune, sartuko dela hor zestamuntaren historian, ze astelen baten olako partidu bat, olako publikoagaz eta olako tensioagaz barrero ikusti gatsa izango da. Telebistan importanteak dira audientziak, nolabait zure lana aztertzeko eta antolatzeko datu batzuk dira. Niretzat, astelen arratsalde batez frontoiak horrela beteta ikusteak, argi eta garbi uzten du arrakasta izaten ari dela. Gero telebistan ez dakitzea audientzia izango duen batzuetan galdetu ere ez dut egiten, nahiago dudalako ez jakin, ez dakit azkenean gu guztiok ilusioz lanean gabiltzalako. Hasierako ardura edo kezka hori azkar kuntzan, naiz eta hasieran zenbakiak onak ez izan. Zestako horrelako txapelketa bat ez dezu audientzia handiak egiteko eraikitzen. Audientziak gero etorriko dira, baina lehenengo erein egin behar da. Lehenengo semifinala amaituta, Erkiagak eta Zabalak irabazitakoa, gau hartan, eta bueno, Konkis, Atletik edo Reala, horiek edukita beste guziak alduten egitera ateratzen dira. Zenbakitan, 57.000 persona. Hori izugarria da. 57.000 persona eta 1.200 persona frontoian, astelen buruzuri batean, eta jendea gainera kanpoan. Ez hori bakarra, finalean nor egongo den jakin gabe, 3 astelenago sarrera guztiak salduta. Jende gehienarentzat txapelketa bat dakian, baina hori baina askoz gehiago da. Didaktika lan bat. Orain ari da jendea, zesta punta zer den ikasten, kirola zer den ikasten. Euskal Herrian inork ez daki zein den Aritz Erkiaga, edo ia inork ez daki zein den ez. Nola izan liteke zure kiroleko figura handiena Euskal Herrian guztiz ez ezaguna izatea, ez? Nik esango nuke Aritz Erkiaga dela momentu honetan zesta puntak daukan altxorrik handienetako bat, zalantzarik gabe. Ni gogoratzen du zestan lanean hasi nintzenean lagun batek izan zidan, hau da, Ispasterko artista.
eta ez da inbesterako izango. Aurrengo gunean bere lehenengo partidu batera etorri nintzen, eta ni zeharo txundituta gelditu nintzen. Esango nuke egia dela beste izen batzuek Goiko Lopezek eta merezimendu osoz bestelako oihartzun bat izan dutela, baina uste dut Aritzen kasuan behar bada eklipsatuta gelditu dela nolabait, zalantzarik gabe onena espada onenen artean dagoela. Palmaresa begiratu besterik ez dago joan den urtean guztia irabazi zuen. Ederra gaur ere. Lepo beteta. Lepo gaur ere, eta ez da erraza, Gernikako pilotaleko honek 1.400 pertsonarentzako tokia du. Artiaga, txokora erremate ikaragarria. Hor eskapada egin du, Ormabikoa gozo zoragarria. Benetan ikusgarria, Arruda, eta hortxe bukatu da partida. Eskerrak eman dizkio Zabalak Aritzi. Ibono, zuri ez dakit gelditzen zaizuna, anai animatzea. Bai, onja kapun gaz, así que eguneko egunin berai animako zau, eta datorren aztien torreko berai animetan, ia suertio badaukie, eta ia, bintzet berak finalera alba daue heldu. Txikitatik hasi nintzen hemen, afizio asko genekan, eta referente modun Ameriketa magenezkan pelotari batzuk, eta genuen Ameriketa jun, Ameriketako ametsa bizi. Etorri barrua. Bat, bi, bale, oso ondo. Arrobiarentzako ezinbestekoa da erreferenteak eukitzea. Iñaki, atin zauziala. Falta zaie, hemen zerbait eukitzea txispa hori itzaltzeko eta aurrera jarraitzeko. Joango zara atzeko atetik ati zabaltzen, arajekoa, goiko da batien. Ze, argazkietako deu? Eliteko pelotarientzat edo enpresentzat derrigorrezkoa da arrobi bat eukitzea. Azkenian elkar elikatu egiten dira, hor sinergiak sortzen dira. Eta nahi batek huts egiten badu, goiti bera eroriko da egitura guztia. Bigarren final erdian, hemen txeduzue izar nagusia, Iñaki Osa, Goikoetxea. Gordo aukera Goiko, azte, kantoak. Erra! Zabalera. Zabaleratu. Goiko errebesez hartu du, eta ez du barkatu Zumaiarra. 5 eta 2, beraz, maila handikoa ez ezik, morbo handikoa ere izango dugu, igande eguerdiko finala. Bi atzelari bikainekin, eta aurreko kuadroetan, egungo izar nagusiak. Euskal Herrian, lurralde guztietan jokatzen da zesta punta, lurralde guztietan daude zesta eskolak, Bizkaian 6 bat, 7 bat eskola izango ditugu, beste horren beste Gipuzkoan, Gasteizen ere bai, Nafarroan, Berriozarren, Noainen, Kabanilla zen, iparraldean, Lapordiko kostaldean hainbat eskola, Donibane Garazin ere bai, Maulen ere bai, orduan zesta punta zabala da Euskal Herrian, ez? Ez da eskualde bateko kirola, da Euskal Herri osoko kirola. Indar gehiago dauka, kostaldean, zesta puntak egin beharko du, seguruenek, eskolak dauden leku horietara eraman profesionalen jaialdiak, eta han indartu afizioa. Nik uste honen kontinuidadi izen biko zala, azteko ez leku bat esplotau. Hau produktu ez itazu beti jente bardina izaldu. Noainen, Iruñako gentiai, monteten bozu hori Iruñan, segaitxik ez da jongo Iruñako genti ez da, etxik ez da engantxauko ez da. Euforia edo baikortasun kolektibo bat sortzun dela, aro berri batean sartu gerala, baina ondoren zer. Aman komunean espada ezer egiten, jarraituko dugu orain arte bezala. Odol berria behar da,
bai kantxa barruan eta bai kudeak eta mailan. Indarrak batu behar direla. Gutxieneko antolakuntza bat sortu beharko litzateke aro berri batez hitz egiteko. Igual dau Gernika markinegaz junteta, baina Donostin Hondarribia ez. Orduen puntuak diferente kontetan die. Pero iparalde dau. Iparalde da ja beste gauza bat. Euskal Herriari gauza bat gertatzen zaio, ez? Eta da, bi estatutan dagoela banatuta. Eta zestapuntak horren efektua ordaintzen du. Baina, hangoa eta mengoa totalmente diferente dira. Ze bi zirkuitu ezberdin dira, bi antolaketa ezberdin. Dena dago, oso eremu geografiko txikian, pelotariak berdinak dira, baina kirolak ez du lortzen Euskal Herri mailan txapelketa antolatu eta batu bat lortzea. Seguruenek hori da zestapuntaren erronka nagusia, baina zalantza gabe, ez? Danok bat izetie, hortik txapeldun bat urtetik urtekoa, mundu guztik aldetxezko den plan, bai? Baina, zuk Gernik igual alzu irabazi, edo irabazizu Markine edo, baina nok irabazi dugu urtia, nor da gorriz joango dana datorren urte osoa. Da, ez que ezin zu erantzun, ez dau. Ustez hau lehenengo pausu baten historia da eta pausu horrek jarraipena izan behar du eta jarraipen hori izatea lortzen badugu bai izango dela historikoa. Gure kirol honek krisi egoera bat bizi zuen eta uste dut horretarako pausu hau funtsezkoa izan dela, beharrezkoa izan da, bide polit baten hasiera izan daitekeela. Iritsi da final launtzutiaren eguna eta Zestapuntako neguko txapelketaren lehendabiziko edizio hau Erkiagak eta Zabalak.